Garai batian Euskal Herrian egiten gendun garila, zenbait lekutan bezala etzan alain usta ugarila. Orain lan horri utzita dago hemengo nekazarila, nekia pranko bazuen baina zerzanaren lansarila. Gari ereiten laiakin eta ebakitzeko italian, lana berdintxo egiten gendun astegunian ta jaian. Nekia pranko hartu genduen gaztia ginen garaian, nahi ordurako ogi zurila ez gendun ikusten mailan. Ebakitzeko Italia eta jotzeko berriz harria, ondo pentsatzen jarri ezkero uraxen zan lan urria. Orain ezikan orduan ere neketsu zen baserria, egun guztian hautsa jaten da ura lanpenagarria. Egun batian garbitzen gendun goguak emantakuan, bederatzi bat hilabetian eduki behar kanpuan. Noiz baiten heldu zaio denbora ta ez berialakuan, zerratxegina izaten gendun zakura sartutakuan. Errotarare eraman behar egingo bazan irina, zakua hartu astuan eta etzan izaten harina. Jainkuak zekin ura ordurako zenbat lan zegon egina, jota garbitu egindakuan izaten zen ugarina. Errotatikan irina ekarri ta etxian zan labia, baserri baten izanagatik akatsa hundirik gabia. Legez guk behar genduke inork baino aukera hobia, baina guk baino errezago jan dutenak pranko badia. Kondia edo markesa oizan baserritako nagusi, garilarekin errenta ordaintzen
asko ginuzen ikusi, nekazaria urte haietan, era horretan zan bizi, geroztik maizter askok dituzte, beren etxiak erosi. Euskal Herriko gariegitia, ederki asko kostia, arrazoiakin erabakizan lantegi hori ustia. Galanki egin gendun gainera, hainbeste urte zeustia. Aurrera penik gabe zaila da, bizia irabaztia. Ogila oso beharrezkoa izaten dugu jateko, hemen inori ezin agindu Kastila aldera joateko. Errez moldatzen dira garila, errotara eramateko. Hemen txekorrak gizendu behar, ogi truke emateko. Euskal Herrian garila egin, izan gendun borondatez, egitiari utzi genion ganaduaren bitartez. Horretarako lurrako biak dirade hauek izatez, balio duen gauzari segi garila egiteko parte.